Martxoak 3. Haur batzuk euskaraz jolasten Zaramagako parkean. Gasteizen, neguko hotzakaletan, hiri guztiak daki gaurkoa ez dela edozein egun. Euskal Herri osoak daki. Asko jada ez daude, baina daudenek gogoratzen dute. Urrunean, manifestazio baten hotsak, eta kaleetako hormetan jada gurekin ez daudenen aurpegiak. Martxoak 3 ez da edozein egun. Nerea, Carmen, Ana, Eva, Andrea, Maripaz, Jose Anton, Matilde, Maria Teresa, Benita, Nekane, Andoni eta besteentzat, ausentzia eta mina sartzen dira etxera. Eta haiek lasaitzean, harrotasuna, osabaz gogoratzen dira, aitaz, semeaz, anaiaz, lagunez. Gaur 2026ko martxoak 3 da. Eta Pedro, Francisco, Romualdo, Jose, Bienvenido gazteak, gaur, 77, 79, 77, 80 eta 82 urteko Euskal Herritarrak izan beharko zuten. Martxoak 3 da, hilabetetako grebak eta borrokak, transizioaren gezurra lertzeko bezperak. Gaur martxoak 3 da, gizon emakume haien zuribeltzeko argazkiak sare sozialetan, audioak irratietan, poliziaren audio famatuak, audio urrunak eta oihartzunak. No me dio tiempo a nada más que decirle adiós a mi hijo y ya está. Tengo que bajar, mis hermanos están ahí dentro. Eliza infernua, impunitatea duela dakienak, hiltzera botatzen du. Hiltzera, masakre, zauritu, hiltzera, trantsizioa. Guardia Zibilak Vicente Anton hildu Basauriko protestetan. Juan Gabriel hildu poliziak Tarragonan. ¡Assassins! Hemos contribuido a la paliza más grande de la historia, a cambio. Por cierto, aquí ha habido una masacre, pero de verdad una masacre. Masacre, felicidades. Martxoak 3 da, campanadas a morts, Sunday Bloody Sunday, erio, amets berriak. Gaur martxoak 3 da, eta metafora baten modura, Zaramagako oroigarriaren plazatxoa obretan dago hankaz gora. Profanazio baten modura, Eliza prestatu gabe. 2026ko martxoak 3 da, eta impunitateak desklasifikatu gabe jarraitzen du. Martxoak 3 da, eta lehen Extremaduratik, Gaztelatik, Andaluziatik etorri ziren langileak, orain Ameriketatik, Afrikatik datoz, biharko Euskal Herritarrak, gaurko langileak. Martxoak 3, Casas Baratas, Mundo Mejor, Poblado, Manchurria, Zaramaga, Adurtza, Olarizu, Errekaleor, Judizmendi, Abetxuko. Gaur ere martxoak 3 da, eta Forjas Alabesasetik, Maderas del Llodiora pasagara. Franco zarretik, frankismo berrira, Hitlerretik, Netanyahura eta Trumpera. Berriz ere impunitatea, boteretik hiltzen duten entzat. Martxoak 3 da, eta gaur ez da, militarren eta Elizaren Gasteizura. Vitorian jaio ziren asko, orain Gasteizen bizi dira. Zaramagako Extremadurako etxean, bertso saioa. Gotzaindegiaren muinoko etxeak, gazteen esku jarraitzen du. Etxegabetze saiakera bat geratzeko antolatu da jendea. Belaunaldi berriak Gasteizko bertso eskolan. Bi neska eskutik heldutak dato kaletik. Errekale horreko langile auzoan kontzertu bat. Orduan Portaleko Los Baskos zirenak orain euskalduna dira. Martxoak 17ko greba orokorraren afixak kaleetan. Bizitzaren erronkei ekiten dion jendea. 7. alaba lehen lerroan. Eta gaur, 50 urte eta gero mundu bat bildu da Gasteizen. Felicidades esan zutenek, ez zuten asko esperoko 2026ko martxoak 3 hau. Martxoak 3, estatu bati, diktadurari eta bere oligarkiari aurre egin zion hiri bat. Udaberriak neguari egun bat lapurtu zion urtea. Gaur martxoak 3 da, Gasteizko kaleak ederren janzten diren eguna. Langilez, oiuz, besarkadez, maitasunez, ukabilez, afixez, ameslariz, ikaslez, bilobez. Gaur 50. aldiz da martxoak 3, eta hemen gaude, lehenengo urte hurrenetik, ahanzturari, gezurrari eta izuari aurre eginez. Martxoak 3 guztietan kalean jipoituak izan diren milaka gasteiztarrei esker. Martxoak 3,
ez da egun bat, bizitza bat da, martxoak iru, ez da egun bat, mugimendu bat da, martxoak iru, bizitza ulertzeko era bat, martxoak iru, irakaspen bat, martxoak iru, Euskal Herriaren ondare, martxoak iru, estatu baten lotxa, martxoak iru, ez da egun bat, hazi bat da, martxoak iru, Euskal Herri berriaren zimendu, martxoak iru, memoria etorkizun bihurtu zenean, martxoak iru, atzoko borrokak, gaurko eskubideak, biharko borrokak, martxoak iru, hasiera bat, martxoak iru, belaunaldiz belaunaldi, martxoak iru, estos muertos son de todo el pueblo de Vitoria, martxoak iru, loreak, malkoak eta bezarkadak, martxoak iru, aria ez da eten, martxoak iru, eta martxoa 8, martxoak iru, eta martxoak 17, martxoak iru, hiltzaileak, martxoak iru, hiltzaileak, martxoak iru, hiltzaileak, martxoak iru, 7. alaba lehen lerroan, martxoak iru, memoriaren garaipena, borrokaren garaipena, eskubideen garaipena, maitasunaren garaipena, herriaren garaipena, elkartasunaren garaipena, gaur da garaipena, martxoak iru, inoiz bukatuko ez den eguna, martxoak iru, beti martxoak iru, eskerrik asko Gasteiz, gurea